Claro, sortuta zegoan talde bat, Zumalde Kabra gero, ditzen zutena, Zumaldaren inguruen organizauta. Hori, Zumalde zan, komite ejecutiboetako lehen komite ejecutibo frente militaren arduraduna. Orduen, etaren teoria zan, teoria dinamita, Trontzinen teoriko bat zan, de los 4 frentes. Frente militar, frente socioeconómico, frente cultural y frente político. Eta orden, teoria hortaz, etan hasi ziren organizatzen. Organizatzen zuten frente militarra, bestien aparte. Orden, orko taldeko jefe esan, Zumalde. Da, ni hora zinintzen, lehenko zeretan. Orden, liberatuek apenas zeuden, da batez ere militar armak eta guk epiletik duzen. Asko zego zen, baina. Eta gero, ja bosgarren asambladan hori aldatu egin zen. Ja, nik usteot ideologikaki, teorikaki hartu zuen Argeliako burrukak deitu genduen asko. Orduan, Argelian liberatu iziten zen el jefe del herrialde. Ja, pistolakin eta zerakin dauden liberatuek, egon zen beste distribuzio bat, zegoan frente militarra. Baina, hor egon zen zatik eta bat, eta guk segitzen genuen firmatzen eta module. Da gero, karo, bosgarren asamblea egon zanien, bosgarren asamblea gure taldetik joan zen, Peugeoto joan zen asambleara, bosgarren asambleara. Eta bosgarren asamblean egon zen zatik eta bat, alde batetik, eta berri, dugu Movimiento Comunista izendana, aparte zizkien, Del Rio eta Tatsi Iturria otanek. Da beste alde, gure Peugeot ere aparte hartu zuten asambleatik kanpo beritu ziren. Orden gu, teorikalki, nik gero enteratu nintzen horrek ezin, baina teorikalki gu orden hasi ginen firmatzen grupo autónomo de ETA.